Jaun Andreok, hementxe gara berriro. Ikusi dugu alur dantza taldearen saioa eta gaurko Euskal Herriko dantza txapelketa honen azken atalean sartu behar dugu. Sari banaketaren atala da azken unekoa, baina horren aurretik gaur aurten ekitaldi berezi bat egin nahi dugu. Ekitaldi berezi eta sentitua. Seguran, dantza txapelketa honekin oso lotura estua izan duen gizon bat ekarri nahi dugu gogora. Hain justu ere, aurten, uztailaren 12an, zendu zaigun Nestor Basterretxea. Berak, segurarekin, dantza txapelketa honekin hain justu ere, esaten genuen, lotura oso estua izan duela, besteak beste, beronen txapelketa honetako irabazleek, berak egindako eskultura eramaten zuten euren udalerrira, eta horrez gain, eskultura egiteaz gainera, bere laguntza guztia, animo guztia, eskaini izan du Nestor Basterretxeak. Bera izango dugu ondorengo minutuotan gogoan. Eskerrak ematea ere legezkoa denez, bere familiaren eta bere lagunen aurrean, Eluska Gerriko segurako alkateak, segurako herritar guztien izenean, hitz batzuk egingo ditu jarraian, omenaldi xume honi, hasiera eman asmoz. Nestor, zure irudiaren aurrean bildu gara denok, oroitu eta txalotu nahi zaitugulako. Urte luze hauetan, 38 urte hauetan, alboan izan zaitugu. Hasieratik, euskal kultura eta euskal dantza bultzatzeko prest agertu zinen. Etzen nuen zalantza izpirik izan. Eta luzatutako proposamenari baietz esan zenion. Trukean ezer eskatu gabe. Jaialdi honetarako 7 eskultura egin dizkiguzu. 7. Euskal Herriko lurraldeak bezala. Hainbeste maite zenuen herria bezala. Segurak beti bihotzean eramango zaitu. Eta modu xume honetan helarazi nahi dizugu urte hauetan eman diguzun guztia. Ohore bat izan da zu ezagutzea. Duela 5 urte, oholtza honetan esan zenituen hitzak entzunez, agurtuko zaitugu. Aupa! Mila esker bihotz-bihotzez, Nestor. Buenas noches, soy el alcalde. Bueno, yo quiero decir que son muchos los años que yo llevo colaborando en este festival fantástico. No sé si me merezco esto, pero la verdad es que he trabajado con el mayor cariño y con el mayor interés por todo lo que sea
nuestro folclore, nuestro arte. Esa es la base de mis obras, lo que más me empuja a trabajar de día y de noche. Y bueno, ya soy un poco mayorcito, pero no, soy bermeano, entonces no dejo nada, no. Somos tercos. ¡Aupa! Hortxe bada, oroigarri hori, Euskal Herriko segurako alkateak, bere semea den Jonan Basterretxari eskainirikoa, berarekin batera, hor Juan Pablo Zabala ere ikusi dugu, eta omenaldi unkigarri honen ostean, orain bai, izaro, iritsi zaigula, sari banaketarako garaia.